Lea Artibai eta Muturkoko herritarren segurtasuna bermatzen dute egunik egun, eta euren ahotsa ez da askotan entzuten. Zuhiltzaileak dira. Horregatik beraien jardueran murgildu nahi izan dugu gaurkoan, horretarako Markina Semengo zuhiltzaile etxera etorri gara. Euren egunerokotasuna, kezkak eta sentipenak gertutik ezagutu ditugu. Gu azkenean hemen egoten gara 24 ordu eta 20 minutu. Horrek 20 minutu die solapie. Aurreko relebua guk erropa jazten dugu zen bitxartien, eure dagoz, laneko jantzita, eta guk jantzitakoan eurek erropa kentzen ditxue. Denpora guztien, ba, preste egon daixen jentien. Ja 8:30ean ikusi zuen modun, ba, egiten dugu bakoitzaren lanen banaketa. Lanen banaketa indogunean, bakoitzak ba, bere kamioia edo beran egin beharrak errepasetzen ditu. Lehenengo gidariari, Juanjok, lehenengo egiten da bena da, bere kamioia goitxik bera errebizau. Ja, gure topera dauken beteta, ja, material danak ondo dago izan, eta kamioiakin buelta bat emoten dago, ba, ikusteko frenuek eta enbragi, egi esan egunek, kamioia automatikoa dauke, kamioi batzuk, barrixenak, da oin ikusiko dugune da, ba, zelan errebizatzen da kamioie banamanan. Kamioie errebizago arte, 8:30ak egoten gara ba, 10:30 kaldera arte, eta 10:30etatik 11 kaldera arte egiten dugu ba, kontu batzuk kontau eta ba, 10:00etako txo bat egiten dugu. 11:00etatik ordu bat erdixak ingurure arte, ba, eitzen dugu ba, maniobra desberdinek. Zegaitxik eitzen di maniobra, ba, entrenautu egotzeko. Ez badugu praktikatzen, ba, soltura galdu eitzen dugu. Orduan, soltura ez galtzeko, ba, enbierdi maniobra. Izeleike, sokakin, torretik bezke egiten gara, pabelloi barruan behitzen ditugu, fosan behiten ditugu. Urtean zehar ekartzen dugu ez relego bakoitzari, ba, kotxe bat normalean izaten da, eta da, ba, asienteko praktikak egiteko eta beste mila gauza. Ze guk azken batean guk egiten dugu ba zer arazo berriren badat dagoenean normalean beti zuhiltzaile emoten dozku hori lan hori. Esate baterako entzun daukiko zuen hau abispa asiatika edo belutina edo abispa txina, abispa asesina entzun dugu hor ziar, hau etorri izan esana kontenedore maritimo baten Txinatik Frantzira edo etorri zala eta handik zabaltzen joan dira. Orduan erregina bakoitzetik 15 urtetzen dabe. Asiatikoan arazotaiko bat da, ba, pertsoniantzat baino arazo handi xaue da erlientzat. Azken baten erliek di, hori, landare erizian 80% polinizeten da bena. Orduan erleri barik ez dago vegetazioarik. Aurten gurtean, ba, bakarrik Bizkaiko zuhiltzaileak 2000 bat abisak endu dugu. Egoten dire, ba, pinu puntetan, leko askotan sasitzetan, bate politxe gozan, txabola batera juginen, komunan eskobilie, ba, eiben, eskobilian gainin eiben. Batu birri zeben, hori, bauxe, komuneko eskobila eta guzti. Ba, bueno, barren dut zekero horrek erre itxen die. Izen dira, bola hondiak, kendu ditugu neure tamainoko bolape bai. Txinan esate baterako, angoerleak badak ise defenditzen honen aurka. Ba, hemengoak ez dakixe, ez dakixen leze zer dan, bilurtute dagoz, eta honek egiten dutzena da, jun, etxe egiten dutze pikeran, da erleak urtetzen da benean euren erlauntzetik, atrapatzen dabe, erutzen dabe adar batera, burua ebakitzen dutze, eta gero erutzen dabe euren abixara. Guk ezin dugune da, pinadi batera joan, eta ezin direnak egiten ibili. Zergaitzik, bitxartean parkea utzi gelditzen bada, eta ba, zutere bat edo asiente ema badago eta ba, kulumino bat zukentzen ezin gara egon. Zelan kentzen dugu zen, ba, guke erremintxari potentiena dauka honek kulumino kentzeko da, honek listorrok kentzeko da, kamio eskala, eskilariek 30 metro daukez, eta hor 30 metron barruen mugitze gara horrek atrapetako. Zelan egiten dugu, egunez abisetan dauzkuen dagoela, ba, etxeren baten urrean edo arbolaren baten edo bidetik accesible todo terrenoan jute bat tranquil ikusten dugu eta esaten dugu bueno, hau ekentzeko ba, hau metodo erabiliko dugu esango dutzu, ba, metodo desberdin dagoz hau metodo erabiliko dugu bata edo bestea eta
Ba bueno, gau eskentzen ditugu. Saitzik, ze une listorrape ba gau ez loitzen dabe. Dana batera trapetzi da gure hori, helburue. Eskaila hilegetema da, saku barruen sartzen dugu. Hartzen dugu, basura plastiko lodisek izen bidi, sartzen dugu, eta prezinta hoitzen dugu. Da mugitzen hasten denean, ba claro, ez jakue gustetan bape bez. Da orduen ba ataka hoitzozue. Aldala botikarik zeltzen. Sartzen dugu, prezintetan dugu eta gero ekarri ona eta horre bidoi badaukagu, da itzen dugu bidoira bota, gasolina o pixka da sua. Segaitzik sua, ba listorrak eta larbak, ze larba ze josi txegoten da hori, larbape hiltzeko. Sakuan ezin badugu sartu, beste bide bat da erretzea. Beste era bat zein da? Dauko pertiga bat, puntan dauke, holan, zulotxo edauke ez, eta tu bategaz dau lotute, lotzen dugu bomba batera, orduan. Eitzen dugu, pertigie, beti gora, sartzen dutzegu abixari, eta ero betik bombeten dugu benenue. Hori aldatela, ba, azkenengo aukera izaten da. Gero eitzen dugu arbola markatu, benenu botata dukena, segaitxik, ze, klar, bertan gelditzen dale ez abixa, gero jentie segitzen da bisatzen. Ba, erliak bizirik hartzen ditugu, ze erlik zainen bide. Eskali be probatu dio, aber egondo da bien, beti egune probatzen da. Ikuspegi edar bat ikusiko da mendik. Eskala honek 30 metroko alturi hartzen dau. Tekula egin dugu lan forestalen bat usatu dela asko eta mangerakin, igo biherra mangerak pisu asko hartzen dabe urakin. Eta bai okin du momentu batzuko lan nekie itzela okin dugune, eta baite larruzkaineko bidean egon zen zerrategi bat zuhartu ebala, eta hor be, temperatura ondizek egon ziren, da asko hidratatu barri izan ginen, ze batzutan bero ondizek sortzen dide. Baite ondarrun, itxasontzi barruetan be bai, lan pegana garri ziren da. Zuhiltzaileek tresna bitxiak bezain ezinbestekoak erabiltzen dituzte euren lana egiteko, eta kamioiak ondo-ondo hornituta dituzte. Beti erabiltzeko prest egon behar duten tresnak dira. Ia irteera gehienetara eramaten duten kamioiak esaterako, 4500 litro ur gordetzeko biltegia dauka. Orokorrean baina, askotariko tresnak dituzte. Aire konprimitua daukaten bonbonak, objektuen temperatura ezberdina erakusten duten maskarak, desfibrilagailuak, sustantzia lehergailuak neurtzeko gailua, askotariko maukak, ura modu ezberdinetan botatzeko eta mauka puntan ipintzen diren ahoak, ibilgailuen txapa mozteko lanabezak, uholdeetan erabiltzeko txalupa puzgarria, elurra kentzeko pala, eta beste hainbat eta hainbat tresna. Eta noski, zubiltzaileak denaren gainetik pertsonak direnez, deskantsurako tartea ere baduten. Bilerak egiteko gela, gimnazioa, jantokia, egongela, eta logela ere badituzte esate baterako. Guk emoten dugu koberturie leharti bai eskualde guztixen. Eta mutrikure be juten gara, bai. Kontutan hartu bideana, hori jentik ulertzen dugu, zain zago zenin gainera bentsantzea zuten pori begeixo dela, baina ulertu bideana bai da, gu goiez kamio hondizekin goiez, eta bat bire deitzen dozunean, datuak hartu eta nundan eta hori, 5 minutu eruten dago nahi barik. Handik gure zentralera uriozten daukagule, pasaten dabele abisue, ba beste minutu bat. Guri alarma jotzen denetik minutu terdi izaten da, batzuetan gehitxu tardetan dago, baina hortxe, 2 minututik bera, ja kamioiak arrankauta eta martxan gauze kanpora. Orduan, klaro, guk urten arte, ja 10 minutu pasau dire nahi barik, eta guk berez abisuet dakigunetik minutu terdi tardago urtetzen. Askotan harinegi behute gara kamioekin. Ze arriskutsu da, ure kubi beteta goen lez, kamioak balantze ondixego hartzen dago, orduan ba, gehu be, azkar baina kontu zibili bigaraz, bai guretzat eta bai beste kotxientzat, arrisku garritxea gu azkarreko joetien. Oine zuhiltzailean lege barri badaoz idazten, eta bueno, lege apurrutxu bat dau, oin momentu idatzitxe dau, guri eskaku asko guztetan zelan dauen idatzitxe. Alde batetik, sartzen di figura batzuk, bombero voluntario, bombero a tiempo parcial, bombero auxiliar, bombero de empresa. Diputazioak esaten dau, dauen modun zailu kaule, bombero profesionalak izeten jarraitxuko daela parke guztietan. Baina, bueno, ez daki hau,
igul oingo diputazioek borondate ona edukileke eta holan, baina legea zabalik lagaten baduzu ez dakizu zein etorriko dan aurrera ba, dana alako baitxi, pa aldaketak sortu. Guk esaten dugu, Suitzelen legeari bai, hori da. Baina lege honi ez. Hori da, lege honi ez. Ipitzen dabeena da, lege honetan, baitxe idazten dabe, ipitzen dabe, administrazio publikoak, kontratatu ahal izango dauela enpresa pribatuak Suitzelen zerbitzu hori eskaintzeko. Eurek esaten dabe hori ez dabeela ingo, baina badazpada idatzi indabe lege proiektu horretan, orduen ba, guk esaten duguna da, ez badabe egin behar, ba, esetan idatzerik ez dabeela hori. Hori koletilo iborreten da eta listo. Guk eskatzen dugune da batez be, ba, hoxe, legien itxisei zetie, ni bertan bizinaz Markinen eta ba, bueno, bertako biztan lehez, ba, guztoko baten, neupe, ba, da bilbotar batek aukiko da ben lez profesionala bertan, ba, Markinen beti profesionalak egoti da ez, beste invento bat, ez dakite zelako. Eta gero beste gauza bate, hor, legia iburuz, ba, esate baterako guk eskatzen dugune da, ba, funtzinoiek, agertzie, zuhiltzailean funtzinoi zeintzu din, oin eitzen dugu zenak, agertzi deuke, eta gero etorriko den barritxe, gu guztora ingo goguz, osea, gu laguntzeko goguz, ez da? Barritxe sartzen mozko ez, perfecto. Beste jauzi bat eman da, zuhiltzaien azalean sartu gara. Hori da. Trakak eta aurrari esan dut dut, txakete, trakak be, arnese hori inkorporote. Baina bene, ikustu zuen, maskari eta traki. Bueno, baina ipiniko zanera, kasku, Eitxe nomorea, hartu be, honetan sei, apurtua gaur gara ez dut, eta gaur zena. Eta, baina, horretu zena. Listo. Zer moz hazier? Hoi momentu da, bueno, berdugile sotzau jantzi, ze berdugilea soñek agu bizu moten dugu isoa. Eta gu behar jantzit berrizetan, da? Ia, ia, eta guantik bat dengo bat, zen baina baina. Ezer bale. Guken hundiak izanen nagoz, mangerak eta materiesa diferente. Osa, jute gara kargauta aparte. Gaurkoan hause erakutsi nahi izan dizuegu. Orain jakin, zubiltzaileak egunez zein gauez erne-erne daudela. Eta edozer gertatuta ere beti prest daudela. Gure aldetik, eskerrik asko Markina Seimengo zubiltzaile etxeko langileei eta hurrengora arte.